Itxur txarto auketen goiko Espainia. Oso txarto. Bueno, bagarren bidugu, atzoin genduna hemen. Dana garbitxu. Garbitxu bidugu, beste gelau. Txiki xaue da, beraz, errazago emoten da. Not up to something funny, I just wanna know you girls out. You got to know, baby, everybody's free sometimes. You got to know, baby, everybody's free sometimes. Could you get to spare a moment? Egin dotzi ez talarrei edo inau negatuta, oso negatuta. Beranda be, korrika itxera jumiga. Bitxo zelan jarrikaten Espainiakue, emoten da dokete da... Monstro bat edo, men. Se ostra da hori. Friday night you're busy, something else to do. Saturday you're sleeping, you got work on Sunday too. Gaur jaia, 40 minutu ditu. Eta gainera, nomarren normal egiten dugu korrika errepidetik, baina gaur topatu dugu basotik lekutxo bat, eta sartu gara basora korrika egitera, eta oso ibertigarri izan da. Eta oin, estiratera. Venga. Gugu gara jazz kontzertu konkurso bat ikustera. Unibertsitatera, hemen albora. Torri gara unibertsitatera, eta kostau jaku topatzi lekue, eta pagu lekue, supuestamente da buena jazz, eta da... Tipo bat. Tromboia jotzen, zer ikusten dan? Betxatako buru. Eta, eh? Entzuten da zue, tira, tipa tromboia jotzen baina super txarto, eta hiru pertsona ikusten. Eta sare bat egaz buruen. Osea, a ver. Duke sare bat, eta duke sare bat buruen. Uste bat emendik bagoi esela, ez? Bai, nik uste dut bai. Hala, bagoiez. Gabizta ditzen topaten taberna bat, zerbeza bat hartzeko, eta ez dut tabernarik, oza, hau da unibertsitate arrarua. Dau pioa restaurante, zein ez dut tabernarik. Bueno, azkein etxera goiez, ze hemen ez dut ezebe. Oza, dut dana zarratute, bakarri dauz restaurantiek, eta jungara erosketak itxera apur bat supermerkaturi erosi dugu pareba gauza, eta bagoiez etxera, zerbeza bat edatera, etxien. Nahi dutxut erakuti zer den gaur goxien induguna. Beraz, itxasne, bat, bi, ta iru!